Arratsaldeon hirura, arratsaldeon entzule eta ongi etorri. Artaldetik gertu behar omen du hartzaiak, baina gaur hala beharko du, hala ere ea ekipo talde egiten dugun. Aurkeztu ingo izkizuet, urteroko Xamenetako saioan aurten kantuan izango ditugun 4 bertsoariak eta Auskaldetik zuen eskuetik hasita Oiana Igoran. Bertakoa Aitor Mendiluze. Onintza Enbeita. Eta Amets Arzallus. Altxaba, 4 bertsoariak pres baldin bazaudete eta zuen hasierako agurrak. San Miguel iristean akabo da uda, hirurak markatzen du uda jaien muga, aurten gora begira gaude hain gustura, San Miguel onda baina aurten hobe ura, zuzi pristintzeko prest altzatu zirura. Aupa arratsaldeon hiruratarrentzat, bete dituzuenak erdiak ta ertzak, berriz ere Eliza bertsoen etxetzat, kompetentzia gera atzeko oientzat, ordezkatzera ez gatoz oraindik ez behintzat. Euria denean asortzia, beti da kriston mobida, baina aspaldi euririk ez da, ahaztua nuen tira. Baina beñona iritsi ezkero, aitzakiak sobra dira, etorri banaiz guztoz natorta, joan gaitezen arira. Agurtu gabeztut nahi utzi irurarrik, enator monagilo ez dute beharrik. Mandamentuz ez egin neri galderarik, ez da izango ni bezain fededun kaskarrik, nik Elizatik dakit doinu hau bakarrik. Bazatozte bi ertzekoak, Oiana eta Amets, favorez, eta herrira ekarriko dugu lehenengo gaia. Hirurako festetan albiste dira lapurretak. Lapurretak. Kotxe barrutan egindakoak, txosna barruan gertatuak, udaletxeko langileek jasandakoak, garajeetan gauzatu diren lapurretak. Zuek biok Amets eta Oiana bikotea, zeate, eta Amets ez da behile, lasai, bikotxe dituzue bat garajean eta bestea kanpoan aparkatzen duzuena, etxeko portaleko atea ez da behar bezala isten, Amets hor zabiltza aurrera eta atzera giltzak eskuan, pasiluan gora eta bera. Garajera joan zera bibider, portaleko atea ere ondo itxita dagoen ziurtatu duzu dagoeneko 4 aldiz. Eta aldamenean Oiana emaztea. Oianare ere ez dago lasai, baina ez bereziki lapurreten gaiekin. Kezka nagusia seme-alabak nun eta nola dabiltzan du.
Eta biok egin duzue topo beste behin pasilluan ez aurrera eta ez atzera. Bikotxe dauzkan famili batek berez du nahiko bertigo. Aurre iritzi eta susmozar barruan zenbat latigo. Zu gure seme alabei beira tentsilloa jetxita igo. Nere beldurra da guri zerta, zurea gurek zer egingo. Zaindu dituzu kotxeko giltzak ta sarrailen erretenak. Ondo zainduta jarri dituzu etxeko objektu denak. Nik alerantza eramaten nau kezka gogorren etenak. Gure etxean kanpoan dabiltz gehien balio dutenak. Ta ene gure txori txikiak ja ez daude gure eskutan. Agian horrek jartzen zaituzu oian atrantze estutan. Ni hemen nabil 12 giltza hartuta behatzen puntan. Zu iluntzetan beldurtzen zera, ni 24 ordutan. Gure seme alabak parrandan dabiltz, edukitatik biluzi. Beraz beraien kezkadan ere buru baitanatan nagusi. Zuk berriz etxe lapurretena daramazu hain itxusi. Alarma jarri edo bestela telebistaik ez ikusi. Baina bikotxe lau bizikleta ta hori dena aldapan. Ta armario barruan ere kaja fuerte bat galanta. Eta hemendik 10 urtera gaindituz gero etapa. Gauz batzuk sobran izango dira ta seme alabak falta. Bai lapurretak gertatu dira auzo honetan andanak. Eta lapurrak izan ezkero tresna gogor zein labanak. Seme alabak hor bueltan dabiltz euren parrandei emanak. Nik eskatzen nau norbait galtzeak zer galdurik ez daukanak. Ta erresa da enaiz rasista esplikatzea hitz bitan. Baina gero nor etortzen zaigu lapur baten iruditan. Ni fijatzen naiz kale ertzeko azal beltzaran bitxitan. Lapurreta bat egin zaidazu nere aurre iritzita.
Kasualitatez ez gaude biok jende berari jarriak. Epaitzen dira talde jakinek oidu dauzkaten ezaugarriak. Berez ekintzak izan gabean herri hontan hain larriak. Susmoak nondik pizten zaizkigun lirake susmagarriak. Bigarren ofiziorako Onintza eta Aitor, mesedez. Onintza, Aitor, gaur 55 urte bete dira egin egunkaria itxi zutela. Gaur, justu, Sami Eleunez 55 urte. Etaren zerbitzura aritzen zela argudiatuta itxiarazi zuen Baltasar Garzonek. 2009an, tribunalek onartu zuten egin egunkariaren jarduera zilegi zela etzela delitu egile, baina ordurako ezinezkoa zen berriz egin bere hortan bederen martxan jartzea. Ordurako gaur egungo gara martxan zegoen. Egunkaria ere itxi ziguten, tortura salaketak ere izan ziren. Zuek uste duzu Aitor eta Onintza justu 55 urteren bueltan zabiltzatenok, egunkaria paperean ia inork irakurtzen ez duen garaiotan gaur egungo gazteek badakitela zer gertatu den herri honetan. Gaztediari iraganeko kontuak falta zaizkio. Hainbeste urte pasa ondoren, memoriari adio. Egunkariak isi dituzte, ta hori dela medio. Hainbeste ahots isildu ezkero, zeine kontatuko dio. Sufrimendua pilatu dugu, hamarkadetan barrena. Triste zilatza baita idatzi, ezingo duen batena. Eta autua askok egin du dena gordetzearena. Transmisioak huts egin badu, errua ez da gaztena. Hori bezala bada gordean, geratutako hainbat gai. Dela tortura salaketa edo, hainbat hilketa ere bai. Zaharragoak egon gaitezke, hoiek noiz argituko zai. Baino alfombrarik ez da altxatzen, inork ez du ikusi nahi. Zer agertuko daba alfombra, gora altxatzen denean. Korapiloak etengo dira, herriaren barrenean, baina ezin da hautsik arrotu, normala da azkenean, beti berdinek agintzen dute, oraindik ere denean.
Alde batean bi partiduek, ta bestean alderdiak. Alde hortatik nahiko berdintzu ikus genitzake biak. Eta zergatik ez dira saltzen alfonbrapeko egiak. Azken batean alde denetan baitauzkagu miseria. Ta bakoitzaren miseria da, bakoitzaren zatka hartzela, baina nik uste akatsak ere kontatuko nituzkela. Sarri pentsatu dut telebistan, joanta esatea horrela, eta harik izan espalitzere, berdina ingo zigutela. Bai baita gorde nahi izan duten, hainbat datu ta histori. Beraz aholku bat luzatu nahi nizueke gazte hori. Aurretik pasa zitzaigun ura, galeran ezin erori. Zeuek bilatu inor kontatu nahi izan ez duen hori. Baina mugitzen diren gazteak, ere ez dira laukatu, baina Europara begiratuta, norrez tristezian sartu. Ultraeskuina gorantza doa, bere dogma eta pekatu, periferian ari garenok, ezin gara erlaxatu. Eskerrik asko. Etorri Laurok, favorez. Ea, bikoteka jarriko zaituzte eta baneran puntutan egin dezazuen, bai, amets eta honintza batetik, eta Aitor eta Oiana bestetik. Bere garaian bazan programa bat telebistan, espainolan, 1, 2, 3, respondame otra vez. Gisa hortako zerbait egiten aleginduko gera, eta bikoteka ahalik eta erantzun zuzen gehien ematen saiatu beharko dute. Amets eta honintza, zuekin hasiko naiz, eliza baten gaudela aprobetxatuz, eta etzi hemen ezkontza bat dagoela jakinda, ezkontza bateko osagai gertakizun eta kontu. Horiek dira aipatu behar dituzuenak. Adibidez, apaiza. Ezkontza baten normalen ezkongai batzuk badira. Eta ligeroa dago izterretatik begira. Lehendabiziko fijatu oinaiz soineko zurira. Eraztunekin botoei guztiak tira eta tira. Eta hobe arrak ere benetakoak balira. Arroza ez dute jaten bota eta erretira. Galdera eta baiezko ta promesez ezin fida. Ta amagina rebentzat ez da hain gustoko jira.
galderak, erantzunak eta promesak hirura kontuan hartuta, 11. Aitor eta Oiana, zuek aipatu beharko dituzue, apaiz batek eskura izaten dituen gauzak elizkizun bat aurrera eramateko garaian. Ze irakurtzen duen, ze kantatzen duen, ze edukitzen duen, laguntzaileak, libre. Ostiak aita gurea, pulpitoa eta kaliza, Proiektore eta guzti moderno dago eliza. kandela eta biblia, aidena egia balitza. Ardo goxoa paperak taserora baten itza. Ta hildakoen zerrenda, laburra baita bizitza. Sotana eta jendea feligresena baldintza. Fededunaren limosna, ezinbestean murritza. Taube umerik beraien esku egonez palitza. Ama bost. Ez esatu bonintzak. Amets eta honintza, saltoko eskor bat egingo deu, elizatik kanpora eta udazkenera. Udazkenean orbelak erortzen dira lurrera, baina nondik? Zuaitz? Izenak. Zuaitzak. Pagoa zagarrondoa, aritza eta lizarra. Gaztaina udare ondoa, ta udare ondoan aurra. Gerezia eta freskua, edo eta astigarra. Eta orain eukaliptoa ikusten da barra-barra. Pinua eta zatza, aspaldiko laguntzarra. Akazia ere bada, esoletako eharra. Blokeatu naizta orain, arraskatuaz bizarra. Kiwitan izaten dira, bat emea eta batarra. Emozioa pixka gartzeko, emea eta harra barrua eta 15. Zuek guaingoan 11 inezkeo, empate, 12 inezkeo, nausi. Udazkenen ikaslek eskola hasten die, eta eskola baten dauden objektu edo osagaiak esan beharko dituzue. Maia aulkia estutxea, liburua eta karpeta. Arbela eta digitala, gela biekin beteta. Ja ordena gailu bana, digitalizatu eta. Mapa mundi taiztegiak begiratzeko tarteka. Lehen enziklopedi asko, guain Wikipediara gerta. Ta zaborrontziak hiru bereizita koloreka. Ta baloiak ta uztaiak anegiteko soinketa. Guzti hoiek kontatzea, lehenbiziko ikasketa. Hauek 15 adijoaz, beraz, gertukuak nagusi, Oiana eta Aitor. Aitorri, puntuak.
bina, iruna, udazkena badator, eta enterramentu bezala. Zenbat arbola izen jakingo zenuke. Badenak esateak merezi baluke, 15 16 garaipenan truke, ikusi ez ditudane kontatzen badute. Ta zuaitzik landatu aldezu sekula. Ez uste zuri soli gustatzen zaizula, pago bat jarri nuen ederra mardula, uste detan txoriak abia egindula. Aurten sagarrondoak beteta aldaude. Ikusi ditudanak nere parez pare, ikusi ditutia ale utsik gabe, zerredanik izango aldegu alare. Zelan eraman duzu aurtengo beroa. Hori ez da gustatzen zaiten generoa, gau ez lo eginezin goizetan eroa, nere etxeko entzata zendredoa. Ta euritan guk bilok aterkila falta. Ileak bustitzeko arriskuik ez daka, hasi da goitik bera euria tantaka, ta gu arkupe hontan bueltaka, bueltaka. Ta zer moduz dijoaz irurako festak. Nere bisemeekin dabizkidan kezkak, berandu ibiltzen dira mutilak ta neskak, ta gurasoentzako gero ordu estrak. Aizu ta txapelketa omen dago aurten. Batzuk ari dira bai albotik esaten, nola batzuk saioa belaxe daukaten, ia bi asteotan portatzen zeraten. Urkulun gisan utzi behar dezu bizarra. Zatarra tapatzeko ez da modu txarra, baina utzi beharko det txiki bat bakarra, ispiluak diosta eman aizain zatarra. Andoainen aldean ze herri irura. Guk hartu genuena geure herri modura, aspaldian atzera utzi nuen ura, irura ian ere herri bihurtu da.